24 ordu pasatxo falta dira Realak bihar Kartujan Sevillan Atletico Madrilen aurka Espainiako kopako finala jokatzeko. Arratsaldean egingo du Kartujan bertan azken lan saioa. Eta bihar partida izango da iluntzeko 9:00 aurrea. Zeintzuk izango diren partidaren gakoak? Batetik, lehen minutuak eta azken minutuak. Bi taldeak oso momentu honean iristen dira partidara eta ezinbestekoa izango da zati bakoitzaren lehen eta azken minutuetan ondo egotea. Adi eta alba da Realak baloi jabetza izatea. Hori baita, defentsako lanean ondo jarduteko modu onenetako bat. Bestetik, defentsan sendo aritu beharko da talde txuri-urdina eta erasoan eraginkor. Kontuan izan behar da, Realak baduela gaitasuna golak sartzeko, batez ere Matarazzo taldera iritsi denetik, baina defentsan denboraldi hasieran zituen akats berdinak izaten ari da. Eta azkenik, jokalariak begiratuta, zeintzuk izan daitezkeen erabakigarriak, Realean nik 4 izen aipatuko nituzke. Batetik, kapitaina Mikel Oyarzabal, bestetik, Guedes, erakutsi du gol izugarriak sartzen dituela eta taldeari hegaletik aurkaria desorekatzeko gaitasun handia duela. Gorrotxategi ere hor egon daiteke, lesionatuta egon da hilabetez, baina berriro jokatuko du eta kontuan izan behar dugu Realaren iparorratza dela. Eta azken jokalaria atezaina aipatuko nuke, ezta? Hor dago zalantza, Marrerok edo Remirok jokatuko duten. Nire ustez Marrerok egingo du eta hor luzaprena penaltiak egonezkero erabakigarria izan daiteke. Eta Atletico Madrilen aldetik, nik 2 izen aipatuko nituzke, ez? Biak Realeko jokalarioiak. Antoine Griezmann, azken egunak bizitzen ari da Atletico Madrilen eta jokalari desoreka handiak eragiten dituen jokalaria da, kalitate handikoak, goleko paseak egiteko gaitasun handia du, eta bestetik aurrean Xorlot aipatuko nuke, ezta? Realeko jokalarioia, esan dugun bezala, eta Realari azken neurketetan, behintzat Atletico Madrilekin min handia egin dion jokalaria, ezta? Batez ere gol asko sartu dizkiolako. Erabakigarria izango da bi jokalari horiek zaintzea eta baita Atletico Madrileko bestelakoak, ez? Oso maila altuko jokalariak bai dira.